Bueno, eta beste gabe, hemen bukatzen da gaurko saio puntuagarria, eta nire lanare bai, gero Iñaki esango dizue bukaeran nork irabazi du, eta beste gabe gaurko protagonistan azkeneko agurrekin uztetzen. Gaurkoan ere gainetik edu, urdurikasunan zama, nahikoa txukun burutu dugu, azkenean gure lana. Espero dut gaur bertsozalea, ondo pasatu izana. Urrengo arte nitaz oroitu, denentzako muxua da. Bukatu da, akabo, naizta askok nahiko zuten, bukatzia lehenago, honetatik nahi duena, hobeto ta gehiago, maiatzak 27 azpeitia zaidago. Talde izena ez da nigatik, baina amondu naiz jara. Mundu ta buru ta bilak kanpo, ote dauzkat beharra. Hobedet juan gai jartzaileen, gisa berriro hotzara. Ola sagastingana joan eta espabilatuko gara. Zuek kulparik ez dezu eta eskerrik asko bergara. Zuek kulparik ez dezu eta eskerrik asko bergara. Gaurain bai, eskuartean dut epaileen erabakia. Gipuzkoako herri artekoko bigarren finalerdi hontan irabazlea eta beraz, maiatzaren 27an, Azpeitiko finalean Zizurkil Asteasuko Karidadeko Benta taldearekin batera kantatuko duena, Amona! Eta beste gabe, gogoratu, maiatzaren 27an Azpeitiko Izarraitz pilotalekun izango dela finala, arratsaldeko 5:00 hasita. Eta ondoren afaria ere izango dela. Saioko sarrerak bertsosarrerak.eus atarian edo Azpeitiko Sara Guztien kulturgunean dauzkazue eskuragarri. Eta afariako txartela berriz bertsosarrerak.eusen. Egun hori Gipuzkoako bertsogintzararentzat festa handi bat izatea gustatuko litzaigun eta horregatik denak zaudete gonbidatuta eta animatu. Eta hoxe, Azpeitik izango gara lakoan, eskarrik asko dena eta ondo bizi.